Tiriruri, tiruri, tirurao. Vale. Tiriruri, tiruri, tirurao. Hachuru, hinu, hunu, hanana, hanawe. Boletusaren. Urbano jaunkuntia. Eta hemen zergatik nago hemen. Bueno. Beno lagun, tridikitrao. Dirigijar puru, hei hu hau. Tijera Atenea, zer moduz. I? Eraso berria. Entzuten zait? Edo ez zait entzuten. Agian... Orain entzuten zait, entzuten didazu, entzuten nauzu. Bale, entzuten zait, ondo. Dena ondo. Zagin nora ari naizen begira, sikiera. Hementxe, Soulseoan. Ea orain ze demontre. Begiratu dut in the guide. Gida, baina, osea, daukadan kolekzionistako manualean begiratu dut dirudienez zera dragoiak akatu daitezkela, baina bakarrik sekzio hontan edo hori da ulertu dudana. Soulseo de News Chafardeo Chafardeo. Tipo horria ez dago, ez? Gusto ya berandu nabilela. Zen gelditu da bizirik. Begiratuko dut, a ber. Toki batzutan jartzen du, hemendik arko batekin edo baiestarekin erasotzeko, baina ez daukat baiestarik, ez arkurik, ez ostrarik. Orduan, egin daitekena omen da, ona etorri.
Eta hemendik ere eraso dakiokegu. Zeren hemendik geizten da. Igual ez da hemen, igual da hurrengoan. Igual hurrengoan da. Baina hasta dana pentsatuta. Igual hurrengoan zen. Eman diot nahi gabe... gauzak, bueno, nahi gabe, ez nahi gabe, baizik eta pentsatu gabe, lurreko gauza jasotzeari. Eta sekulako kagada. Sekulako kakaztea. Bueno, esto jola. Ez dakit iristen nahi zen, probatuko dugu. A ber, iristen nahi zen zuzenean korrika. Bai ba. Eta justo iristen nahi zen. Zazta. Bai, hemendik tirokatzeko esaten dute, baina bai estarik ez dugunez, pues... Goi korrika hurrengo pasadan. Zaten zuen como que hemen... Igual da beste aldea. Igual hurrengo... A ver, hemen den, igual hemen da, Pira herria horrazpian. Guapo. Ez fijatu. Ba, igual hemen da. Hemen geizten da inbeste, posire zaiola eman, edo igual da aurrekoan, Ah, pues ez. Aurrekoan igual da. Estetika bai oso guapo dago. A ver, berriz begiratuko dut, nola geizten den. Que horrela jota ematen zenion... Baina ez da nahikoa geizten. Bueno, pues que lehen morcilla.
Ez da nahikoa geisten. Jartzen zunez, ba, igual, hemendikan geisten zitzaiola izatxa eta posible zeniola jo, baina no veo. Ai, akatu nau. Beste aldean gehiago geisten da, biratuko dut orain, a ber. Nik uste dut bigarren dorrean zela. Bueno, lehenengo dorrean bigarren zatian. Igual hemen, geisten da gehiago. Ez, hau pasatzen zuten. Hau pasatzea esaten zuen. A ber, hemen zenba geisten den. Ah, pues hemen izango da, Hemen jotzen du. Hemen gutxi gora bera da, ez? A ber. Jodio? Ojo, niebla, Haupa, tiutal eta ez zainu kaixo. Ez dakit jotzen ari dio dan. O da un mito. Igual hemen geisten da gehiago. Bakoitzan goizago, azkenean goizeko su prima. Ba, bai jeitsi dela. A ber hemen. Zain beste. Sekulako zartakoa. Atera goi, bueno. Zai jotzen dio dan, Suposatzen da nik ura jo behar nuela. A ber, begiratuko dut. Hemendik izango da, Zaino, zuk badakizu, akatu daiteke hemendik, eske jartzen zidan, ni daukat Collector's Edition. Eta jartzen zidan, akatu daitekela dragoia. Eta begiratu nun. Eta zen olako zerbait. Baina ez dakit iristen den. Igual hemen geisten da nahikoa. Eta, karo, ez dut bere bizitza ikusten ez dara, Hemen igual. Bestela alde egingo dut. Azkena. Ez dakit ematen ari natzaion. Ba, aurrera egingo dut eta pixka paso dela peinuki.
Eh. Oh, el boletarias, tú. Kaixo. Ez den hilten. Gure laguna. Bueno. Hemendik etorriko da. Boletuz. Hemen ez da, hemen ez da geizten hainbeste. Ke ba? Boletarios. Jo, ez aztaka da. Dragoiak atzeko gezik iratzeko zentzuzkoagoa izango. Bai, hori begiratu dut. A ber, nola katzen da dragoia, ez da... Eta dirudienez, hasieran ikusten duzunean, lehenengo zati hortan, ilezkorra da. Ze saiatzen bat zera akatzen, alde egiten du. Bueno, lehenengo borrokatzen duzu berere kontra eta ez dakize, baina ies egiten du, irabazten badiozu. Eta hemen bakarrik akatu daitekela jartzen du. Eta hori geziekin eta magiarekin ikusi dut jartzen dutela, baina esaten zuen hori espatarekin hemen iskina hauetako batean, nik ulertu nun hanfondoko iskina, baina dirudienez hemen geizten da gehiago. Hemen zera izatxa geizten du. Orduan, zakit toki hortan den, edo non. Baina bai, akatu omen daiteke ezpata handi batekin baita ere. Ai, korri. Baina beno, aurrera egingo dut eta gaitzerdi. Barkatu. Arma rota. Hautsi zait nere ezpata bastarta. Eta zer dintetu gutxiago kendu. A ber. Ba, egia esan bai. Nere errua da izan ere. A ber, hauen aurka. Bai, bastante gutxiago, kentzen du.
Horregatik izango da, ez. Ba, aurrera jarraitzea zail. Ea hori akatzen duen. Ba, esango nuke ez daukadala beste armarik, Oraintxe bertan, ze guztiak jaso nitun. Lanza, alada, arco compuesto. Ojo. Baitut gauzak. Lanza, alada. Después de la habilidad necesaria para usar esta arma, su efectividad en combate se reducirá. Venga ya. Ah, hombre, claro, horrela erabilita zakurraren putza. Izan barko luke hemen, ez? Nola dau? Beiratuko dut, naiz eta habilidades mermadas izan. A ber zer egiten duen honek. Ai, ai, ai. Asko zokerrago, Ai, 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 ez naiz iritsiko. Ai, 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 ez naiz iritsiko. Ai, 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 ez naiz iritsiko. Asko zokerrago. Zer egin? Igual atzera bueltatu eta arma berregin. Iristen banaiz. Iristen banaiz. Iristen banaiz. Iristen banaiz. Bueno, ez nago akatu. Mirariz. Dragoia guapo dago, Bueno. Bimila hauekin ez dakit gai izango naizen arma konpontzeko. Sí, hombre. Nakatuko naute ba. Ea itzulita, konpondu dezakean arma, ez dakitzen bat zen, ze aurrekoan asko jartzen zidan, nik uste dut.
Baina bai, horrela suntxitzen baldin bada nik uste mereziko duela. I can forge weapons for you, for a fair price. Vale. Reparar. Espa, 500. Bai. Mejorar arma. Fragmento de piedra dura. Hobetuko dut. Zenean da erabili nahi dudana. Espada bastarda. Gehi. Ah, vale, osa da. Depende zer juten naiz. Hobetzen era batera edo bestera. Egia esan ez dakit oso ondo nola funtzionatzen duen asuntoa, baina tira. Zerrikeria aukenduko dut. Baina beste zeo zer jarriko dut bada espada. Katalizador, ez hori magia izango da, ez? Ez dakit, mereziko du arkua jartzea? Baiesta. Baiesta gehiago kentzen du. Gehiago pixatzen du. Eta... ez dut ekipatu izan behar karkaj edo... hau, perno. Perno eta perno de madera, hau izango da honena. Hello again. Gaixo. I'm keeping a close watch on your belongings, rest assured. Vale. Eta utziko ditut beharrez ditudan gauza hauek. Igual, a ver, ze eskutu da hobea? Ez dakit, izango da eskudo de llamas, baina horrek igual exigitzen dit estadísticas requeridas. 11, 14, ez dakit zer diren gauza horiek. Ez zait gehiagi gustatu, baina bada espadakoa edukita, hau jarriko dut, honena dirudiena, eta aterako dut, zerbait. Cimitarra. R, zer da R? Hau aterako dut, adibidez. Eta gelditzen direna gastatuko ditut... Ez dakit erortzen naizen hortikan, ez dut probatuko, ez bada. Eta ea ikutu dezakedan beste zeo zer. Ez, 1800 behar dut. Orduan, sin más, itzuliko naiz. Principios... ez dakidana da... ziren... tiro pilo bat. Fletxa... Hogeita hamar, zenbat fletxa dire? Zenbat, oza, perno, zenbat perno dire? Berrogeita hamazazpi, ez dira nahikoak, irakurri nun 100 piko behar zirela. Eunda piko gezi behar zirela akatzeko dragoia, orduan, bueno.
Besterik gabe. Bada espadako... Vale, jarraitzen dut mantentzen... Horrela bieskukin hobeto. Jarraitzen dut mantentzen... abilezia korrika egiteko eta korroketa egiteko, eta ez... San Jakoboa. Eta bada espada eskututa arma badaramat, ea... Bueno, ba, espata berriro suntxitzen baldin mazait edo dena delakoa, ba... Hor dator dragoia. Ba, bada espadako arma bat edukitzeko. Probatuko loditu hori bai gezi bat edo... Baina askoz gehiago kentzen dut, sumatzen da. Antematen da gehiago kentzen dudala. Zagita, hau nola di joan? Barkatu? Ezin da puntatu? Ezin da puntatu? Benetan? Zer? Vale, curioso. Menuan ez ditu kontrolak erakusten. Controles, velocidad cámara, vibración... ¿Ves? A ver... Interneten begiratuko dut. Igual ezin da, Igual, o sea, ostras. Igual ezin da, Nainez botatzen ezer gabe.
Heavy attack, block with a shield, right attack with a right hand, weapon rolling attack. Ideiarik ez. Begiratzen ari naiz, PlayStation bi, 3. Open the game, tricky tree, search. Bestela banoa, I'm attack with large cheese and some left hand I'm while using a bow. Igual hau ezin da. Igual da bakarrik. Inork bilatu nahi badu, nire partez, nik ez dut aurkitzen, eskertuko dut, aber, baiestarekin apuntatu leikeen. Ze bestela arkua erabili beharko dut. Igual baiestarekin ezin da apuntatu eta arkuarekin bai. Ze jartzen du, I'm with bow. Baina ez du arkuarekin ezer jartzen. Zatoz. Sí, hombre. Internet arko behar duzu dio, baiestak ez duela balio. La Virgen. Pues arku hartuko dugu hurrengoan. Oh. Dorretik arkoarekin eta gezipila. Gezi. Ba, aldatu egingo dut. Berriro itzuli behar dudan arren. Eta berriro kargatu behar dudan arren, itzuliko naiz. Utziko ditut, nire erosi ditudan guztiekin. You have a heart of gold. Don't let them take it Bai, from oso you. ondo. Hau kanpora. Eta arkua. Hi? Ah.
toki berean sartuta daude nonbait. Hori coger eta hau dejar. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Hene bada. Daukat, ba. Abileziarik hau ere erabiltzeko nonbait. Bueno. Bueno, badakit horrela joateko hobetu egin behar dudala. Eta orain goazen benetan aurrera egitera. Eta utzi iztagun txorakeriak albo batera. Zergatik hartzen du orain? Gaizki dabil, gure laguna, oraintxe bertan. Pixu gehiagi dara nonbait. Izango alda hori jarri diodan gauzengatik. Bai, nonbait honek lasaitu du. Bale, ba. Bitan ekipatua izategatik ere, dirudienez. Pixua gehitzen da. Da eskutu hori ezin dut ekipatuta eduki. Nahi dudan bezala, jolastu nahi badut. Bueno, hauek ez duta jolik. Iritsiko algera. Berri zakatu nau. Berri zakatu nau. Pixa gehiago pentsatu behar dute, igual begiratu behar dut ondo noraino iristen den dragoia. Ze beldurra dut atzera jutea dragoiaren gatik. Eta total... Igual ez detela hainbeste kezkatu behar. Aber iristen nahi zen. Dragoiari so egin gabe. Bai. Hemen ja, jende gehiagi.
Esera txibiribirin gongon. Claro, goitik ere erasotzen didate. Hor beste zerrikeri badago. Holaxe. Muchas hierbas finas, pero... hemen bat zegoen tipo bat, ez? Irutu zait. Ez? Parece estar cerrada. Arkua lortu dut, bai ongitorri. Arkua lortu dut, bai. Zertzen hori? Mugitu nezake. No. Ez dirudi hautsi edo mugitu dezakedanik. Hor bitxo bat atera da, nitaz parrez. Hemen lehengo... ojos efímeros... alma de soldado famoso... alma de héroe desconocido... loto real... eta hortik botatzen banaiz... heriotxa. Hau ba, ezin da, ez dakit, hau hemen zeo zer egin daitekeen edo ez dirudi ireki dezakedanik, bueno, atea irekita dago berez, orduan ez dakit axola duen, no sé si axola, orain bai, hona etorriko naiz, a ber zer dagoen hemen atzean. Ara. Onditxo, ez? Chin, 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 chin. Zer barkatu?
Kamehameak botatzen dizkit, txo. Agur. Akatu nau ba. Akatu nau ba. Triki. Eskerrik asko. Ez dakit zer egin. Ez dakit jarraitu. Hemendik edo badago beste pantalla batzuk badaude, ez? Igual hau zailegia da maila hontarako edo jarraitu dezaket hemendik. Zaude beste pantalla batzuk, ez? Bueno, probatzera, a ber. Batez ere, araño joan behar baldin badut. El siguiente enemigo es susceptible a ataques perforadores. A ver. Hello there. Gallo. Souls. Arima. I trade fine goods for souls. Oso ondo. You're want to play? Well, you've got. Hau, ezin dut pasa hemendik. Hau zer da? Igual akatu nezakeen edo... Hortik. Mendik erortzen ba naiz hiltzen naiz. Euskalo, naiz arriskatuko.
Ez oraingoz. Bueno, pero... Haupa norbait. Ajá. Susceptible a los hechizos. Indarra badaukat, holako... Holakoak botatzeko. Ez dago inor. Hauek igual mugitzeko aukera dago. Hau zer da, gorotza. Ostras, ez zerkentzen, Mira, igo detela erasoa, igo det testuz. Ba, igual okerrago da hemen, igual zailago. Igual aurrera jarraitu beharko nuke, boletu zen tokian. Ez ditut dakatzen, batez. Txiriri. Gaineratzeko ez da komplikatu izango dela, orduan lekuz aldatu gero zailago. Zakit. Cosas afiladas. Afilaciones afiladas. Perro, ¿qué dices? Takurra hauek. Hemen ezin naiteke igo. Ez dago botoirik hemen igotzeko. Oi, ama. Kentzen dit horrek.
Nokatu du. Ez dakit ze hartu dudan, trozo de piedra afilada, fragmento de piedra, igual hobetu ditzazket gero behintzat. Kaixo. Mesedez. Sí, hombre. Arma handi hauekin ezin dut hemen sartu. Ba, ez itzuliko naiz berriz. Lehengo tokira. Agian interesgarriagoa da. Ez dut gehiegi begiratu, ez da ere esan dudan aleno begiratu dut aber dragoia posible zen akatu. Bueno, agertzen zen dragoia akatzen bazenuen Collector's Editioneko liburuan ematen zitutera ez daki zer, eta nire dragoia akatu daiteke. Eta gero interneten begiratu eta hemen akatu daitekela edo gezipillo batekin, edo albontan jotzen, pero paso. Ah, norbait, hortik baldin bat zaude, hautsi zait, espada bastarta hautsi egin zait. Eta erreparatzera joan barri izan dut. Bai. Jarri diot hobekuntza bat, eta horrela gehiago kentzen du orain. Etxai batzuk toke batez akatze ditut alde hontan. Akatuko naute, kendu diote, onda piko, baina zakurraren putza. Jun naiz horrera eta agertu zait tipo bat lantza eta eskutu batekin, hola, erraldoia. Kamehameak botatzen, beste aldetik, eta esan dut, bueno, aldatuko dut tokiz. Barkatu. Tokiz aldatuko dut, hau da, imposible. Xopolite.
Horre mandiz bada. Beneta. Las hierbas. M'han dit, va? Maria. Ostra. Suntxitu nau ba. Dakit. Onaino iristen den el boletarios. Nola zen... Ai, mierda, hori ez nuen egin nahi. Ea laguntzen didan tipoak. Hemen badago... naiz, Ostraba ez daki zer. Beti traban. Ostraba, hori da. Boletariako Ostraba. Bai, ez entzuten da. Oinez, hemen azpitik. Orden igual, juten banaiz akatzen dorreko peñotea. Igual, nerekin etortzen da. Eta laguntzen dit. Mendik agertzen da, ez? Hemen dago. Borrokan. Ea, zeo zer egiten duen, ez dakit gora joaten den, edo beti joaten den, edo ze demonillo. Hemen zer zeusten txakurrak, ez? Txakurrai.
Ze gaizki ari naizen jolasten, de repente. Demonioak nik agatu ditut, ez dakit, ba? Askorik agatzen ari naizen. Zakur. Toki txarrean. A ver. Hello. What can I do for Hello, gure laguna. Hello. Zertako nahi dut you? nik Hold hauek. it, friend. Going. Bai. Ah, no. Gure lagun Ostraba. Ez dakit non dagoen. Ez dakit sikiera onaino iristeko gaitasuna badaukan. Iristen alda, jarraitzen aldu oinez. Denak akatu baldin baditut, jarraitzen aldu oinez. Ostraba duda. Bitxiko da. Denak hilda daude, así que... Oinez etorri besterik ez dauka, ez? Edo zer egin behar dut. Han ez dago inorea. Fede handia jarri dut beregan, ez daukagu Federik. Mira ze aurpegi, Fede bakoa. Fede bakoa. Ai, akatu nau ba.
Federico. Federaiq. Ba, pena da, Pixkat pelota intzait, zati hau. Oazen Straba non dagoen begiratzera. Straba, my friend. Come here with me. Elkarrekin jungo era. Hola. Eskutu polita duzu, Zakit gauza erdirik blokeatzen du horrekin, baina tira. Polita da. Eta nora zoaz? Aha. Ezin dudalako bultzatu, Hauek agatu ditu ja da, My friend. Zin bartzut itxoin. How did all of this... Zain zer dijo, azpitik edo goitik edo... Azpitik. Ui, hori ez nuen egin nahi. Beharrezkoa hori. Hemen berriro, hemen dijetxi. Hemen zakurrak.
Zakur gizara joak. Diote man. Gure laguna iritsi alda. Estraba. No te extravíes. This is bad. Not a single person left. Why on earth? How did all of this happen? Father! Ba, ez dator nerekin, bueltak ari da. Ba, hemen txegaldu denbora piloa. Txoraldarena egiten. Honek noran arama. Eriotzara. Dirudienez. Hemen honek. Zinez jaitsi hortik. Ba, lastima. Ez dit ezertarako balio izan. Benetan. Benetan. Ai, amatxo maiti. Izkinetan ere ez dirudi ezer dagoenik. Zer kakatu du hori? Bakarrik hilda, ez? Pixka del susto. Ona iritsi naiz lehen. Zer da... Zer da hori? Bera.
Ba, hemen agatu naute. Ez dakit merezi duen, itzuli, zerbait erosi, saiatu berriz, ona etorri, beste 2000 galdu. Ez que 2000-ekin zegingo dut. Maila bat igo. Hori ezin nuen ireki, ez? Eskerrik asko. Ez daukat hemendik ateratzeko aukerarik ez da, ez? Oso nahi eta nahi ez, borroka egin behar dut. Hortik ere, imposible. Hori da lehen akatu duan, ez? Aurrera jarraitu dezaket? Dirudi. Bueno.
Vale. Sí, hombre. ¿Akatu nau? Ez dakit zer esan, osea, nik uste dut bueltak hasten banaiz eta banaka jotzen badiot, pum, ostikada bat, buelta ostikada, eta hori egiten duenean, gauza da, kamera mugitu behar dudala hobeto. Kamera mugitu behar dut hobeto. Nik gustagun orain. Nacho. Ez dakit egin dezakedan hemen, edo merezi duen egitea... Ronaldinho. Ronaldinho. Nahita egin dute hau gaikarri, akatzeko... Ez dakit ez da beharrezkoa den akatzea, baina ez dut arriskatu nahi noizean behi ematea. Bueno, musika... Musikatu bat gehiago entzungo dugu. Ez dakit, Stormtrooperraren zera baldin badukate.
Agur estaño, eskerrik asko. Bai. Amaituko zaizkit. Hogeita hamasei kentzen diot. Uy, bala, hostia.
hortik atera, mesedez. ¡Hostia! Let's go. Let's go. Eskerrik asko. Uf. Me uste dut jokua hau dela, ez? Pazientzia pixkat eta... I can forge weapons for you. Eta Fair venga. price. Fragmento de piedra dura ezin dut, ez? Estus, ez dakit zer den hau. Arma de puñoa jotzeko No interest, eh? esku batekin edo. I can tell you're not gonna last long here. Thank goodness. I was worried. Hau ezin dut hartu, baina, bueno, tira. Túnica raída. Ezin dira saldu gauzak. We are indebted to you for you. Ba, gastatuko ditut hemen, orduan. Thou seekest soul power, dost thou not? Then touch the demon Zer daukazu inside espata me. bastarda, baina neu naiz sasikumea, beraz, irabazi osten esango dizut horri buruan jotzen badiozu erortzen denean lau zaplastekotan erailtzen duzu. Osea, erortzen denean buruan jota. Wow, eta ni zakilera joan naiz esan dut hemen egingo diot. Mina, Soul of the mind, key to life's Nicki ether. Minaj. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Eh, Strength be granted so the world Galdera might bat. be mended. Peso de So the equipo, world might be honek mended. igotzen dit peso de equipo, eta honek igotzen dit peso de objeto. Igual... Joen, aterako diot argazki bat, karo da, simboloak ikusita, igual... Osea, zer da bakoitza, zein da diferentzia peso de objeto, peso de equipo? Osea, objektu bat pixatzen duela 100 baino gehiago ezin dut eraman eskutan. Objetos. Igual hau da, eraman dezakedan pisu guztia, eta hau da, nere ekipoak, osea, nere eskutan eta jantzita eraman dezakedana, puede ser.
ekipoa da jantzita daramazuna. Vale. Horregatik ezin nun jantzi... Nik igo nahi dut peso de equipo. Ekipoan gehiago eramateko, neri peso de objetos, da igual. Baina nahi dut fuerza baita ere. Va a quitar mucha vida. Super fuerza. I shall await thine A ver, return, zenbat slayer of resistencia? demons. Zenbat I am errez... here for thee. Muy, gracias. Osa, ni hemen jartzeko gauza gehiago, nik orain daramat... A ver, vista de estado. Hori da. Peso de equipo, ari ez da jola. Peso de objeto, 52. Baina jartzen badut... Polaines jartzen baditut... Jetxi zait. Ez zigo zait. Polaines jantzen baditut, ni orain bihurtzen naiz un pakete, un San Jacobo, irau, zer da hau. Nik horrik ebiltzen naiz dena den, Orduan, Polaines ondo erabiltzeko, zer da, 20tik gora, erditik gora, izango da. Osea, Polaines jantzteko... Zimitarrak endu, ez? Polaines jantzita 24. Eta ez, San Jacobo. Orduan, igo beharko nuke... 150. Osea, peso ekipo igo beharko nuke horrela ibiltzeko. Igo beharko nuke 50 arte iaia, osea 58 arte. Thou seeketh soul then soul of the mind, key to life's ether. Hau. Soul of the lost withdrawn Magia from its izango da, vessel. boterea, baina honekin ez ditut Strength be gauza horiek granted egingo. So the world might be mended. So the world might be mended. Orduan, igo dezaket, peso de equipo, 58 arte. Berrogeita zazpi. 58. Art thou Orduan down? orain. 58, claro. 49 izen zen, 58, koma gatora den neurgailua. Life's ether. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might... Art thou done? Orain bai. Polainez! Ostra, pentsatzen erorten nintzela. I can forge weapons. Hau esan dugu ezin zela hobetu, zen ez daukat nahikoa espada bastarda 2 sortzeko. Beraz, erosiko ditugu geziak. Como un puto loco. Do come back alive. Hau ekaitza, ze moduz. How are you? Konturatu naiz hartu duela esku bakarrarekin. Baina horrek esan nahi du...
hola gehiago egingo du, ez? Am I how? Yes. You are how. Welcome to my house. Zer moduz, ekaitza? Ondo. Zentzan zabiltza gaur egun. Zer zabiltza... Zertan zabiltza lanean gaur egun. Orain sartu naiteke hemen. Una niebla incolora y espesa te impide avanzar. Solo aquellos que hayan dado muerte a un archidemonio podrán rebasar este punto. ¿Me vas a decir a mí, archide hostias? Pues ez dituzten. New Messi interpretea azkarragoa egiten nabil. Zorte hon zure afera hortan. Bakitola nahiko hacker zabiltzara. Zeo zer irakurri dut, bino mes ez dut kontrolatzen. Hemendik ezin dut jarraitu. Eta... Aukera daukat zenbat? Gezitut, 133, uste dut ez direla nahikoak. 133 dragoia akatzeko. Inoiz egin ez dituen gauzak egiten nabil betiko moduan. Bestela ezinateke zu izango, noski. Ez dago joateko beste tokirik, ez? Ezin dut hemendik igo edo... Mentzegon tipo bat, hola, jajaja, nitas farres, no seke. Baina dirudienez hauek ere ez dira irekitzen, o... Media luna, ja ez daukat ia ez zerrez hemen. Itxita, eta imagino hemen ere ezingo ditu dela iskineko hauek ireki, ez zerrez egin. Ba... Ez dakit, itzuliko naiz... Hau ere ezin da suntxitu, dirudienez. Ezin da ikutu, dirudienez. Orduan,
Ba, nik uste jokuak esaten diala aldatu mailaz, ez? Juntzaitez beste toki batera, ze ez dituzten urti pasatzen ez dare. Eta ez daukat nahikoa... Nik esango nuke ez daukadala nahikoa gezi dragoiak atzeko. It's simple. With your Okei, ematen badiot, igual erosiko dut. What's the hurry? Where you off to? Ba, urrengora, bueno, ez dakit hau urrengoa den, edo igual hau da super zaila. Igual jun behar dut altura berean dagoenera. Archipiedra del Jefe. Fueron abandonados, azotados por el veneno y la peste, atacan y merodean por el valle, a la mujer que les mostró compasión. Txoin, jungo naiz pixa egitera. Jefe suena a final. Bueno, ez dakit. Pixa egitera jungo naiz momentu baten. Eboletaria. Kaixo, berriro ere. Ikusiko dugu, a ber, zer dakarren honek. Valle de corrupción. Eta ber, ez dakit ordena zen izango den ezkerretik eskubira, edo izango den betik gora, ez? Betik gora ere zentzu dauka. Pepeko guztiak horre edo, en ebole. ¿Sí? Ah, vale. Aurrera ni joan, digo jo, ze izango da hori. Ostras, tu, hau zer da? Mario 64. Nor jarri ditu. Bueno, nahiko erra sakatut hori, baina igual... It's a trap.
hilda. Pues dakit, dirudi eroriko naizela, nondik hemen? Zer? Ze kuriosoak diren, etxai hauek. Atzetik nahi nion eman, aber egiten nun... Goitik zerbait erori zaizu, bai, zer egota didate, ez? A ver... Kontuz ibili behar da hemen, Peste beltzaren maskara eramate oso top. Nik uste dut, peste beltzaren maskara beharrean, beraien aurpegia dela, Osea, bai, hortik dator asuntoa, baina beraien aurpegia da, Edo maskara da. Izurrite maskara da. Apuntatzearen atze gustatu bat ere. Ai! Atzera egin behar nun. Hilda. Esango dute Nexoan, Bizirik etortzen da 5 minuto, eta itzultzen da hilda segituan. Bueno, jakin da orain zer dagoen. Eta zer rollo den. Chiriri. Horrek botatzen aldu zerbait. Gelditu naiz, energia gabe. Torri. Zerrak 3 aldiz jo dezakedan honekin? Zakitze ez dut irakurri zerten.
Hori hor gelditu dadila. Eta kitxo. Hori ze, behan jarraitzen du. Hemen mendik agian hau botatzeko eginda egongo da, ez? Talismán de Dios. Ia hil naute. Beste bat. Egia esan zaila da hitz egitea, Dena den... Joder. Lo tienen aguardillado esto, Ai! Naiz konturatu... Satsuki! Ez naiz konturatu hor... Zera zegoenik. Beste txai bat zegoenik. Bueno, oraingoz estrategia ez dago, abira gelditzen da atea. Hor. Hemen daude denak hor. ¿Listo? Hola, bai. Saiatu nahi ze ari nintzen sakatzen kroketa. Baina ez dut lortu. Yurt, el yogur. Bueno, ohituko gera. Pantaila hontara ere bai. Bueno, utzi pakean. A ver, jo. Mokolantze.
Hemen bazegon zerbait, ez? Estrella de la mañana. Excesivo. Ui, zer neukan bat atzean hor? Xorro nire atzetik. Akatuko no. Griego. Grecio. Vale, itxoin ditazket. Lasai, lasai. Almax. Hola, xe. Envenenado. Para ser. Ni. Ilconais. Hemorragias. Veneno, tu veneno. ¡Ay, mierda! Hori ez nun gastatu nahi. Sí, hombre. Talismán de Dios. Torda magia. Assist milagro. Lanzar milagros. Magia izango da. ¡No! Mercedes. Mercedes. Saiatzen nahi nintzen apuntatzen. Apuntatzen da horrela. Vaya mierda, ¿no? Apuntatzen da horrela.
Horrela... Hostia. Joder. Ene bada. Ze pena. Ze pena. Uste dut ez daukazu estresa horrekin mina handia egiteko. Ez nituzke hilko. Konbori. Habilidades mermadas. Bai, hori ikusi dut. Habilidades de mamadas. A ver. Bai. Bikoita! Ez dira hiru min puntu eginko lituzke. Irumin, la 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 la, pokermin. Eta hona etortzen baldin badira, denak. Eta ni hemen dijeizten naiz. Eta erditik pasa naiteke. Bakatuko naute. Zer dago hemen? Bat?
Hola, bai. Buruakin. Aquí tú eres el kin. ¡Ah! Iaia bota nahi sortik. Ez dakit merezi duen. Ba ez pa, edorriko gana ez hemendik. Entrar en la niebla. Zer da? Loto real, hori da venenoak entzeko, ez? Ozoiak entzeko. Bira, mugitzen dira batzuk hemen. Peñotea dago, eh? Bat baino gehiago dirudienez. Txiriri. Zer da hori? Zakit hori ikutu nahi nuen. Los bichos. Zer dire? Justu lauek, vale. Pustula. Imaginatu zerbait egingo zidatela, pero... Pentsatu dut, aurrekoarekin libratu naizelako. Pentsatu dut ez dela hainbesterako izango. Ostra, que susto, casi te mato. Won't you buy something? My poor child is hungry. Maza, pico de guerra... Alabarda! Ba... Ez dugu ezer nahi. Cura el héroe de la peste... Trementina beltza... Para que arda más... Oso... Dena, hemengo guztia oso garesti dago, señora? Flecha putrida... Dena oso garesti daukazu, Curses, I wasted my breath on you. Eh... Did that? Please buy another. You don't deserve to die. So let me give you some advice. This place is buzzing with pests, fattened on a diet of souls. In order to protect yourself, you must keep a lotus with you. The price of survival can never be too high, can it? Egiten ari zera, señora, hemen. Curses, I wasted my breath on you. Did that witch say... Hoi zer dire? Xaguk. Kentzen alda, hau?
La peste. Bizitzak entzen dit, ez? Juten da inoiz la peste? Edo berriro gastatu behar dut horrelako mierda bat. Azkena. Zertako? Beste aldetik, ez da? Berriro ere, gehiegi daukat hemen. Ikutzen baditut ere eztanda egiten dute. Ez da igotzen destreza inoiz, ez? Naiz eta... Gustatu zaizu? Ez dakit zertako balio duen horrek. Ez dit, nahi nuenik eman. Ez dakit sua bota diot eta... Sí, hombre. Garun masiboa eta sekulako fallo. Eta pikutara. Eta berriro hasierara. Eta ez daukat. Ez zait gelditzen ostia hondirik. Zakurraren putza, pues berriz, bueltaka hemendik.
Benetan. Ah, bueno. En fin, gauza da, ba, orain leheno bezala, ba, bizitzari gabe eta ezer gabe. Mesedes doble Mauler. Berriz Mercedes. Mercedes. Ez daukat sendatzeko ezer. Bueno, bai, baina... Ez dakit merezi duen jutea atzera lortzeko... Lortzeko sendagaiak eta irauteko gehiago. Ze gutxinaka juten banaiz ere, hau nengoen pentsatzen edarsoagean hobeagoa izan zitekela azteko, ez dituzeko sendagaia galtzen hiltzen zarenean. Ja. Bueno. Ba, laborantza pixkat. Egin beharko da. Dena, hau... Mierda! Batzutan nahasten naiz, eta ez diote ematen... behar den botoiari korrika egiteko. Korrika egiteko botoiarekin nahasten naiz. Hori ez nun gastatu naiz, ze lastima. Tremendino error. Akatu dezake dragoia hemendik. Bueno. Dorretik eziekin bai, baina... Hostiak ematen... Isatxean... Irakurri dut baiet, binoz diot ematen. Igual da bertsio berrian.
Has muerto. No pasa nada. Hemos venido a farmear. Bueno, beto ez gelditzen hemen, sekulakoa. Neuk ez dut inoiz erenzu gabe, astebura 48 ordu baino ez dituelako. Zer da, oso tedioso, ez? Curiosidades bakarrik. Ez daukat ja ekipatua. A ber zenbat kentzen dion. Baina paso. Arkuantzako zer da behar dudana, destreza. Begiratu dezaket baina ez dut nahi. Zer eman didan, baina gauza interesgarria handirik ez. Badatorrela. La farmeo txoetzait oso ondo atera, Ez zait bat ere ondo atera. Lau bakarrik atera ditut. Normalean bastante gehiago ateratzen dira. Pena da... a ver, ematen diodan.
dakit eman dio da. Ez da agertzen, agerritu berko litzake behan, ez? Jodio dala. 1340 puntu dauzka. Full HD. Ikusiko da, ez? Egiten diodan mina. Eba. Mila 1340. Ez dakit bat bera ere eman dio den. Pixka da gehiago itxengo dut, a ber. Edo igual da mendik erra izan. Ertzari jodiot. Jodut, oraingoan bai. Baina ez da agertzen mina egiten dionik. Ah, horri igual ikusi da bere barra. Azkena botako dute. Ikusi da bere barra. Eman behar diozu dragoiari. Bai, tamalez dragoiari eman behar diot, eta ez dut asmatzen. No asmo. Bakarra, tu, hemengo hau. Eta total, eman didala espata bat, y no sé qué. Hori da nik nahi nuena. Zet. Nondik etorri txakurra hauek? Nondik etorri ere txakurra hauek? Nengoen ba, animazioa ezberdina zela.
Fletxak ez dute pisatzen. Ez, osea, jarrita eduki ditzazket. Afektatu gabe. Barkatu. Igual zikloa hasita zegoen. Bueno, hemen badaude gauzatxoak. Bat, bi, Trementina. Ba, txakurrak datoz. Txakurrak erakartze ditut. 8 utziko diot laborantzari. Eta afaltzera joango naiz. Ez dakit gero afaldu ondoren zerbait egingo dudan. Ondo pasatzen ari naiz, egia esan. Ez naiz gauza handirik hitz egiten ari. Baina behintzat jokua ez zait pelota egin. Dena den esan beharra daukat zail ikusten dudala pasartzea ondorengo zonaldea. Naiz eta lortu ditudan gauza hauek. Igual egingo dudana da ez erartu. Joku zaietara jolasten ohitura daukazu. Ba, bai, baina beste mota batzutakoak, gehiago arkade modukoak eta ez olako 3 dimensions action games. Lau, ona. Pasartea berrepikatzak ez zaitu erretzen. Bueno, pasarteak errepikatu ditzazket behin da berriro limite batera iritsi arte, nazkatu naiteke, bino bai. Igual tolerantzia handiagoa daukat. Orain adibidez ikusten dudalako gauzatxoak egin ditzazke dela, oraindik gauza batzuk daude pendiente egiteko eta mugitu naiteke, baina ez banu edukiko beste zonalderen bat joateko edo probatzeko edo lako zeo zer, izango balitz aurrera, igual nazkatuko nintzateke lehenago. Eta jolastu dudan joku askotan ere, zakit, kontra eta hauetan beti pitxin bat aurrerago egin dut, lortu dut aurrera egitea. A ver, los perros. Orokorrean pazientzia handia daukat, izan daiteke.
Dena den, ea jokotan ez bakarrik, baizik eta lan beste, hau gozango, baina desente errezago iruditzen zait. Zakit, pixka bat hartzea da asuntoa, baina aukera gutxiago ditu eta bar, ez dakit. Akatu nago. Ba, hori, nire beste proiektutan ere, ea berdina gertatzen zaidan, eta naiz eta noizean behin, ba, gauzak ez funtzionatu edo ez gaitasuna izan, ea, ez, pixkat buru horkeriaz edo gauzak aurrera egiten ditudan. Zelako futsizak, bai. Desente daramat adibidez, Blenderreko gauzatxoak egin gabe, praktikatu gabe, desente daramat Godot hartu gabe, baita ere, y me pesa un poco. Urrian, espero dut. Igual hemen, Igual hemen da, Igual helmen da. Bihar urria da, bai. Urriak nire lanak. Bueno. Ai, batzutan gainera iruditzen zait denbora ez dudala gehiegi aprobetxatzen. Eta bestetan torturatzen dudala gehiegi nere burua denboraren asuntoarekin. Aurre egingo dut, ez da iritsiko. Orain bai hau hartzeko, a ber zer den. Vaya mierdas. Eta beti bueltaka nago gauza berdinekin, Baina egia da azken aldian hartu ditu dela gauzatxo batzuk. Gutxika egitnez. Naiz eta izan gauza txikiak, ez daukatena zer ikusirik nire hobiekin. Baina gauza txiki batzuk, poliki hartuta, ateratzen aritu naiz.
Ai, ez nun hartu behar. Ai! La puntita, Bai, eskerrik asko. Ez da zorionez nola azken aldi hontan gutxika gauzak egiten ari naizen, ez daukat lehengo frustrazio hori. Baina, bai gogoak ditudala, beste gauzetan pixka bat murgiltzeko. Gaur adibidez, zeuden, ari naiz amaitzen kurtso bat, gaitasun digitalen inguruan oso erresa eta bar, baina daude batzuk egin dizkiatela, ja bazekitela Excel eta horrela egiten. Exceleko if edo si edo la kondizionalak pixa komplejua bazekizkiten egiten eta bar, eta gaur egon du naiz makroak sortzen irakasten. Ez naizela ni aditua makrotan, porque programatu behar da. Baina, bueno, behintzat, botoitxo batzuk ateratzen, variable batzu deklaratzen, eta horrela. Pixa de curiosidad, zeren berez, ez dijoa inora, oraintxe bertan ja kurtsoa amaitzen da, bihar azterketa daukate, azterketa super erresa da gaitasun digitalak, super oinarrizkoak, orduan hori izan da pixka bat opari bezala. Baina pentsatu du, joek, DM. Osea, jakingo bazenu programatzen pixka gehiago, edukiko zenuke soltura gehiago gauzauek irakasteko. Sin más. La autotortura, que no falte. Esan ez Visual Basic, edukin un aukera Visual Basic emateko, baina ez duen egin sin más. Visual sophisticated. Ez, ni very basic, nice. Very basic. Hor bat sortu da, naiz iritsiko, Arriskatu zara. Arriskatu zera. Arriskatu zera zu ere.
Hierbas de la media luna. Hemengo bitxoa desagertu da. Hemengo bitxoa desagertu da. Behin bakarrik kakatu daiteke. Egia esan ez daukat ideiarik. Examinar cadáver ez dakit zer eman didan. Porno. A ver, señor. I can forge weapons for you. Vale. Mejorar arma. Espada bastarde. Ez daukat nahikorik. Ezta ere, fragmento de piedra dura. Reparar equipo. Durabilidad. Hemendik gutxira hautsiko da. Do come back alive. Hello again. Kaixo. Now keep- Bai, eskerrik asko. Dejar objeto. Espada rota, fuera. Rompemalla, fuera. Estrella of the morning, kanpora. Talismán de Jesucristo, kanpora. Eskutuak, zertarako nor nahi du defentsa. Daukagunean eskudo hau ze behar dut. A ver. Eskatzen dit, estadistika requeridas 22. Atera diot argazkia ze demontre den gauza bakoitza. Hori da... Fuerza 22. Eta ditut 19, bueno, not bad. 19, vale, behar dut. Indar gehiago, bueno. Polines. Hau da sartzeko, ez? Loto de soldado, loto real, venenoak entzeko, eta ez zait gelditzen You bestea. have a heart of gold. Don't let them take it from you. A ver... A warrior from a Mayu Umbasa. ¡Umbasa! Oh Lord, five. Vale. Back in the King of Suit. Nice. Oso ondo, bai. Baina saldu zerbait. Tipa hau aldatzen da tokiz, beti. Saldu zerbait. I see. Suit yourself. Umbasa. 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 You've gone and died, have you? If you die here in Boletaria, well, what'll you do? That's what I did. I think I just... Vale. Honek ere ez dit sartzen, ez? Comprar objeto. Especia fresca. Piedra afiladora. No interest, eh? Ez. Igoko dut maila, zure lepotik barra egiten du hil zarelako. Zenbat alditan hilko Thou zen bera. seekest soul, then Buscar poder del alma. to life's ether. Soul of the lost ver. withdrawn from its vessel. A ver. Let strength be granted so the world might be mended.
so the world might be mended. A ver. Fuerza. Potencia de ataque. Eta resistencia física. Eta resistencia, desangramiento, veneno. Eta suprima la del pueblo. Energía. Cerda. ¡Ah! Almas requeridas. I shall await thine return, slayer of demons. I am here for thee, and thee only. Almas requeridas. Restos de alma. Alma de soldado desconocido. Zortzileun. ¿Qué pasa? Boletus. Thou seekest then soul of the mind, key to Fuerza, fuerza. life's ether. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Ogeian. Fuerza Let de strength be resistencia. granted so the world might be mended. Art thou done? Bai, neskato. May thine strength help the world be mended. ¿Qué dice? A ver. A ver, zergatik. Eta físicamente hablando, saiatuko naiz behin egiten, baina printzipioz erabili gabe hierbas de alma, baldin eta ez banaiz iristen oso urrutira. Hogeiak eta 10. Ez dut ulertu físicamente hablando. Titalen memeak. Gutxiago kendu dit edo ez dit hain ondo eman. Fuerte físicamente hablando. Pero si es fuerte, ¿cómo puede ser blando? Ulertu dut esan nahi dudana. Zeratik ez da pasatzen. Gehiago kentzen dut ez da. Bai, baina hirutoke behar ditut berdin zerri hauek akatzeko. Hauek ere hierba de luna. Hierba de luna oscura. Claro que nos cura. Horregatik erabiltzen ditugu las hierbas, porque nos curan.
ez da hori nabaritu duzuna. Ez ba. Bueno. Ba nik ustet afaltzera joango naizela. Bueno, boss bat pasa dut eta hori. Eta bastante dexente. Lortu ditut las hierbas de la luna. Eta ez dakit, pues hemen jarraituko dut. Ez dakit, ziren 2800 eta ditut arima pilo bat, egiten baut beste run bat dragoian zatian egin nezake lortu abandonar partida. Dragoian zatian egingo banu lortu nezake beste eskerrik asko. Beste maila bat igotzea edo hori. Baina ze lortuko nituzke 2000 edo lako zerbait, apaga el sistema. Baina hori, ez dakit noraino merezi duen. Igual beste ez dut uste beste eraso maila bat lortuta akatuko ditudan bitoketan, hori izango litzateke guai, zenagor, urbil, arerio hauek bi toketan akatzeko. Así que ez dakit. Begiratuko dut. Eta begiratuko dut aber non lortzen ditudan espada, leheno lortu ditut, espada bastarda hobetzeko piedras de no sé qué. Eta nitun bastante, eta falta zaizkit beste bi hobetzeko berriro, bigarren aldiz. Eta horrek emango lidake eraso nahikoa, me imagino, akatzeko arerio hauek bitoketan. Nik uste hori izango dela igual estrategia. Ba, listo, mila esker, pasatzeraten guztioi. Ekaitza norbait ate muxo handi bat, beste bat martzelentzat. Eta ondo izan Gabon denoi. Eskerrik asko. Aio.